Aitor, aritzeta Aitor, egunon. Manu. Inauteriak zirela eta maskara jantzita, ibili ginen pasaren astean, eta maskara jantzita jarri genezake. Hori esaten dut, ariketa bat jarri zen igun egiteko, ez dakit norbetek egin ote duen. Gauza egingo dugu, gaur gogoratu dugu ze den ariketa hori, eta beste astebete emango dugu jenderi pensa ezan, eta lan hori egin dezan. Maskaren ariketa gogoratu, harreman esparru bat hartu behar duzu. Harreman esparru hori izan daiteke bikotekide harremana, lagunen arteko harremana, guraso eta seme-alaben arteko harremana izan daiteke, lankidekin daukazun harremana, hartu harreman esparru bat, berdintzegu zein. Eta zer egin behar duzu? Egin behar duzuna da, alde batetik pentsatu, besteak zutaz ze iritzi ote daukan. Pentsatu zazu, bestek zu nola ikusten ote zaituzten, eta hori idatzi zazu. Eta idatzi zazu, esan zen digun hartzeko maskara bat, izan daiteke paperezko maskara bat, edo folio bat, baina kanpoaldean idatzi zazu bestek zutaz ze iritzi ote daukaten, ezta? Zuk ze pentsatzen ote duzun beste pentsatuko dutela zutaz, ezta? Hitzak, apeatu ditzazkezu, esaldi luzea jarri gabe, hitzak. Bestek zutaz ze iritzi daukate. Hori idatzi behar duzu maskararen edo paperaren kanpoaldean. Eta barnealdean berriz idatzi behar duzu zuk zutaz ze iritzi daukazu. Harreman horretan. Harreman horretan, Bikote harremanean, familia harremanean, lagunekin, lankideekin, besteak zutaz ze iritzi daukan kanpoaldean, eta barnealdean zuk zutaz ze iritzi daukazu. Eta esan zen egun oso harreman esto baldin daukazu, galde zen izaiokela, ez da? Zuk ze iritzi daukazu nitaz, ez? Hori da. Baina harreman oso estu baldin daukazu, Hori da, behin zure hausnarketa egin eta gero, alduzu kontrastatu bestearekin, benetan ze pentsatzen duzutaz, eta adjetiboka, edo esaldi motzekin, edo, beste aste bete emango dugu, jendeak ariketa egin dezan, eta norbete kontatu nahi badigu esperientzia, konta dizagula. Venga. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna da gaur. Bai. Aitor. Zer zango dugu, datu batzu baditu zuen mateko, ez da? Bai, lehenengo jabanez, honestaz hausnartzen, ez, eta zoritxarrez esango nuke, ez, oraindik orain emakume izatea, emakume jaiotzea, soilik horrek, diskriminazio iturri bat dela, ez, eta penagarria dela, oraindik horrelako egunak aldarrikatu behar izatea, emakumeak bereziki indarra egin behar izatea, desoreka hau behingoz amaitzeko, ez, handikan bide luzea daukagu, baina ikaragarria da, datuak begiratzen bali ditugu The Lancet, oso esaguna den aldizkari bat. Mundu mailan egindako ikerketa baten esaten digu lau emakumetatik batek genero bortizkeria sufrituko duela edo sufritu duela bere bizitzan zehar, ez. Eta pandemia garaian gehien sufritu duten txirotasuna, gehien jasan izan duten zama etxean, psikologikoki lanean emakumeak izan direla, ez. Ikaragarria da ere, pandemia garai batean ere nola igo diren salaketak, etxetik nola jaso izan diren salaketak, 2019an, pandemia aurretik baino, 14,4 gehiago, mendatua daukate, 2153 salaketa egon ziren eraso sexualengatik non penetrazioa gertatu zen baimenik gabe. Olako datu asko eta asko dabe, ez? Eta esaten digute datu hile, oraindikan emakumea izateak faktore diskriminatzailea dela, eta horren aurrean emakumeen borroka ezinbestekoa dela, eta hala bada ere gizonezkook dugun arduragatik eta gizartearen kide garen aldetik parte hartze asko aktiboa izan beharko genuke, eraldaketa sozialean, emakumeen espazio sozialak kendu gabe, eta beraien borroka errespetatuz. Nola implikatu daitezke gizonak, berdintasunean, Aitor? Begira, Manu, gizonoi erakutsi edo gizarte patriarkal honetan kulturalki adierazten zaigu espazioa okupatu dezakegula, ez? Bestela, gobidatzen zaituztet, egun batean, instituto batean, patio garaian ikustea zenbat leku okupatzen duten mutilak eta zenbat leku neskak. Gure hitza ere esaten zaigu, edo adierazten zaigu, modu batzuetan zuzenean eta batzuetan zeharka batean, eta gure pentsamendua garrantzitsuagoa dela, ez? Bestela ikusi, eztabaida publikoetan gizonek askotan okupatzen dugun denbora eta espazioa, ez? Eta oraindik orain indarraren, boterearen, jabetza pribatuaren, balio patriarkal oso sartuta ditugu gure balio sistemetan eta inkonstienteetan. Begira bestela, adibidez, Putinek, ez, ordezkatzen duten balioak zeintzuk historikoki bortizkeria eta gerrara ematen gaituzten. Nik uste gizonok egin behar dugun lehenengo gauza da gure jokabide eta balio sistemak arakatu, eta kontzientzia hartu barneratuta dugun sistema sexista eta machista hontaz, ez.
Ez dugu gehiegi laguntzen, nire ustez, manifestazio feministara joaten, eta gero etxean jokabide sexista eta matxistak baditugu, ez? Benetazko geralaketa soziala gizonon maskulinotasun eredo klasikoak zalantzan jartzetik etorri daiteke, eta horretan ezinbestekoa da nire ustez ikuspegi autokritikoa egitea, eta ohartzea badirela jokabide batzuk naiz eta aldatu nahi ditugun kosta egiten zaizkigunak, oharkabean pasatzen zaizkigulako edota barneratu egia ditugulako. Aitor, hitzei guzu pixka bat maskulinitate eredu klasikoei buruz. Ze, eredu klasikoiek badute ondorio psikologikorik? Bai, nik uste oso garrantzitsua dela, eta iruditzen zait, importante dela, gizakiak ditugun sufrimendu iturri asko etortzen direla gure inkongruentziatik, ez? Adibidez, nik ezagutu izan ditut gizon asko xamurtasunean bizi nahi izaten dutenak, baino ateratzen zaie bortizkerian bizitzea, ez? Erantzun oso bortitzak izatea eta agresibitatea erabiltzea. Edota zaintza garrantzia emat nahi izatea gizonezko asko, baino ez jakitea nola sentitu zoriontsu zaintza horretan, ez? Esan nahi dut, badira gizonezko askok eta askok beraien barne diskursoan zaintza, xamurtasuna, komunikazioz bortitzean bizi nahi dutenak, baina jaso duten heziketagatik edo bizigaren gizarte honengatik, patriarkaltasunarengatik edo heteropatriarkaltasunarengatik ez lortzea beraien helburua eta sufrimendu asko sentitzea, ez? Beraz bai, maskulinitasun tradizionala bereziki emakumeak pairatu behar dute ere, eta hala da, gizonezkoengan ere ondorio psikologikoak izan ditzak, eta askotan galdutan sentitzen dira oso ondo jakin gabe nola atera zure hortatik. Bai, igual ikasi dute gauza bat, eta gero beste bat egin nahi dute, eta hor sortzen zaie talka edo, ez? Zer ikasi duten eta zer egin nahiko luketen, ezta? Eta zer dan garrantzitsua, beraien benetan pentsatzen dutena importantea dena harremanetan, edo zaintzan, edo bere semailekin, askotan semalabekin denbora pasa nahi izan, gogoa, baino konturatu nola bultzatzen zaie gehiago lan esparrura eta ekoizpen produktibitatera indarrarena. Azkenean, espazio pribatua, ez? Badirudi gizonezko askoek eta asko ikasi dugula, hori ez, badala geure espazio publikoa edo geure bizitza sustengatzeko espazio bat, eta ez zaindu, elikatu eta partekatu behar duguna. Ez? Bueno, beraz, garbi dagoena da, denen artean maskulinitate eredu berri bat eraiki behar dugula, ez da, Aitor? Dudari gabe. Hitz potoloa da, esaldi potoloa da, baina, bueno, bintzat jarri ezagun helburu modura, edo hasi egitezaren da biziko pausuak ematen, ez da? Bai, eta ez da lan erraza, ez da batera erraza. Badira, egia da, iniziatiba interesgarriak, igual entzuleak jakingo dute, baina 2007 urtean, emakundek, emakumearen euskal erakundeak bultzatu zuen gizonduz iniziatiba, ni gizon guztiei lagokatzen diez sartzea emakunderen web horrealdea eta gizonduz klikatuz informazio pila bat topatuko dute, eta hor bilatzen dana da, gizonek nolabait, sexuen arteko berdintasunaren eta kontzientziatzeko eta beren parte hartzea implikazio bultzatzeko iniziatibak, ez? Bultzatzen dira, eta nik uste hor esparru badaukagula gizonok ere eraldaketa prozesu horretan, ez? Eta gero badaude, ez, erakunde desberdinak bat izena du ongiz elkartea, dauka ezberdin zentroan, eta hor egiten dira lan asko, ez? Ekintza ugari, sensibilizazioa, formakuntza, badute ere noski esperientzia gizon taldeetan, non gizonek taldeetan aukera izaten dute prozesu batean parte hartzeko, bere beste gizonekiz eta beraien maskulinitasuna arakatzeko eta eraldatzeko, ez? Guk bere garaian izan genuen esperientzia oso polita, 2 urtez bi gizon taldeekin lanean egon ginen, eta horren esperientziatik eta horrein genuen lan mardulagatik atera genuen liburuxka bat, non 34 ekintza desberdinak plazaratzen dira gizon taldeekin egiteko, eta gizonen maskulinotasun tradizionala pixka bat zalantzan jartzeko, eta bueno, beste maskulinotasun mota desberdinak eraiki dezagun patriarkaltasunatik arata edo erausten duna. Ongizon, izeneko liburu horren alde pare bat ekarri dizkiguzu. Bai. Aitor, gure entzuren artean banatzeko. Bai, nahi badute, noski. Bai. Gauza bat egingo dugu, lan txiki bat jarri zaiekegu, igual, ez? Vale. Eta lana egiten duenari emango diogu liburua, ez? Bueno, hori da. Ze lan proposatzen diguzu? Oso lan simplea iruditzen baina iruditzen zait, pixkat barnea osnarketa aldetik, bereziki gizonei, ez? Entzuten ari diren gizonei dozen adinako airi, ez? Zuzeu ere pentsatzea gizona bezala, zer egin dezakezun edo zer egiten duzun,
ba horri ez, maskulinitate tradizional hori erasteko eta berdintasun eraikitze prozesu horretan, ez? Zer egiten duzun, gauza txikiak, gauza handiak, berdin da. Ikastea azkenean nola jartzen den labadora, edo nola... Bai, norbetek hori esagotu, nik etxoko lanak egiten ditut, edo sukaldean badakit. Bueno, edo zaintza lanetan, edo bereziki arreta ipintzea, zure bikote ari espazio bat eukidezan, gaurko egun bat zela, ez, edo beste egun askotan bezala ez dakit, zuk gizona bezala hausnarketa bat egin dezazun, eta bueno, arakeketa bat, ze balioak izan ditzazkezu, pixkat desberdintasuna gizon eta emakumeen artea bultzatu dezaketena, edo zure sexismoataz noiz ohartu zaren, esate haizu, egun batean nengoen ere bikotearekin, eta konturatzen naiz, beste gizon batekin gaudenean, arain neri begiratzen nola denbora guztian, ez? Eta ez nere bikoteari edo. Olako gauza txikiak, ez? Zer egiten duzuzu gizon bezala, berdintasunaren alde? Hemen entzule bat edo, emakumeok ezin dugu parte hartu, zaten du. Bai, noski! Bai, berdin da. Iazten den emakume dauk izana den. Zerbait iazten bali badiguzu, gero liburu aparitu behizu, ale pare bat daude, beraz, bueno, pues paratuko ditugu zen artean, Hori da. Bai, emakumek ere idatzi lasai asko, Eta ez binarioak ere, bai. Egurre eman badiguzu, pues eman egurra, Bai, mesedez. Gizon hoi, Ados. Bueno, badago zer egina. Unibertsitatean, belaunaldi berriak eta beste kontzientza batekin ikusten dituzu gai hauetaz edo, Aitor? Bai, egia da gainera, ari naizela asko ikasten unibertsitatean etortzen zaizkigu beste ikasle batzuk non definitzen dira ez binarioak bezala, ez? Ze urruti daude batzutan pentsatzen du, zegu oso barneratuta dugu gizarte sexistak, bai. Eta dena antolatzen dugu gizon emakume bitartez, gure inkonstientean, ez? Eta askotan konturatzen naiz pertsona hauek, ez? Esaten duzuna, ez naiz ez mutil ez neska, Horiek nire ustez ematen digutela aukera paregabegat barne hausnarketa bat egiteko eta konturatzeko ze anklatuta gauden hori ez, gizarte sexista batean, ez? Eta dena antolatzen dugu txiki-txikitatik sexu biologikoaren arabera. Eta nik uste ere hori badala ezinbesteko pauso bat, ez da gaztengatik gauza asko detogola ikasteko, bai. Bai, bueno, hemen entzule bat dio, mila esker, nire gizona ingelesa da, eta esan behar dut gai hauetan han aurreratuago daudela. Esaten du entzule batek. Litekeena. Eta beste bate dio, nik galdetuko nieke gizonoi eta baita emakumei ere, bihar zer eginen dugu eta etzi zer eginen dugu. Dudari gabe. Eta beste batek, pakea eta maitasuna eta respetua, bai? Bueno, honen balio du urte guztirako. Gizon emakume eta ez binarioentzat eta denentzat, Dudari gabe. Bueno, idatzi guzu zerbait, eta zerbait hori irakurriko dugu, eta oparituko izugu Aitorrek, Maribelek eta Xaberek idatzitako ongiz on izaneko liburu. Hori da. Aitor, astona pasa? Berdin, Manu. Aio, Aitor.